Bueno, kaixo lagunok. Ja, Gabonak ailegatu die berriro beste urte batien. Eta dakizuenez, Gabonetan, Maridomik eta Bizok lan asko dekogu. Zuek ondo portau zaretelako. Batzuk dakigu apur bat bihurri izan zaretela, ez, baina oroar, gustora gauz, uste dugu lagun onak izan zaretela. Dakizuenez, pasauko gara zeuen etxe guztizetatik opariak banatzen, eta zuek goiz kunberzarete goira, ze guk behar dugu zeuen ametsen magia gure opariak lortzeko. Ordun horregatik, zintxo goiza goira. Eta bakarrik eskatu behar dutxugu, aurten moduen, datorren urtien, onak izan behar zaretela. Bai, ze munduen arazo asko dauz, eta guztizon artien konpon ditzakegu. Baina, zeuen laguntza behar dugu horretarako. Así que mesedez, onak izan, eta goiz etxera. Nire partetik danontzako mozu potolo bat, datorren urtien be onak izen, eta lagunek izen, bata bestiei bizitzie erraztu, ze horretarako gauz, eta hori da politena, ez? Eta mozu bat, eta laster arte. Bai, bueno, Durangon irakurlei eskerrik asko entzutearren, eta ume guztizek dakizuen nora eraman behar duzuen, ezta? Kale jiren ikusiko gara. Bai, agur!